Kaixo, Jone Maioz Malkorra naiz, Orexako Altziturri eta Baserriko alaba naiz, hemen jaio eta hemen bizi naiz. Orexa herri txiki bada, herri juntua da, etxeak bata bestengandik oso gertu daude eta gero baita ere jendea, esango nuke baita ere oso elkarganauka gehala, elkarren bata bestean zaintzekoak geha. Refugio bada, Gutzako refugio bada, Gutzako Orexan bizi ganontzako eta baita ere Orexar kutsu edun jendearentzako ere bai, nik etxetik bizi dut, nire aizpek eta senidek eta kanpoan bizi die, baina asko etortzen die Orexa, etortzen die gure etxea eta beste etxetan ere antzea sumatzen dut jendea. Ez dauke txarrik, esan beharra dauket txarren bat? Pues ez dauke txarrik. Pues hemen inguruko mendie denakin, Larrek, goiko kooperatibak eta manejatzen dituen belardiko artabik eta mendik, gure mendik.